baina nik ikusi detena 50 urte, hemendik 50 urtetara kokatu duen kontakizunenetan, ikusi ditut beste liburu guztietan ikuste dituten zenbait, zeharkatzen duten zenbait gai ikusi dituten den. Nahi ala iritu zen bintzat, izan emakumeren aldarrikapena, izan daiteke, baina baita emozio eta sentimentuen garrantzia, bai historia handietan eta bai xumenetan ere bai, zaintzaren gaia, presente dago, merkataritza txikiarena, denda ostekoak, eta, bueno, hotxe, nik ikusi dut, hortan zeharkatzen dituzten hain beste gai, ikusi ditut hemen 50 urte berandu kokatuta, ohala iritu zen nire bintzat, Eta hori dena nola, zergatik eta egin duen, baina berak azalduko dugu. Ja, proiektua irakurritan euskan, hainbat fabula, Danelerena irakurritan eukan kutsadura luminikoaren inguruan ezutako fabula bat. Arkaizkan horrena atera zan justu ni idazketa prozesuan ari nintzala, irakurritan eukan Katixa Agirrerena, Iban Zalduarena, Belen Gopegirena, errota baten inguruan, errota konpartitu baten inguruan egindakoa. Eta, bueno, beraiek planteatzen zigutena, planteatu zigutena, gutako bakoitzari izan zen. Batzuei aukeran eman zieten, bueno, omen dauzkazue Arabako alternatiba zerrenda bat, alternatiba ekologikoak batzuk, beste batzuk sozialak, hainbat ekonomikoak, hainbat eratako alternatibak zeuden. Eta, adibidez Danielek esaten zuenez, berak aukeratu zuela kutsadura luminikoarena, ematen ziolako, egan egiteko, eta pixkat, nahi zuena imaginatzeko aukera gehiago, bestela igual lotu sentituko naiz, fabulatzeko. Nire kasuan, Gipuzkoako bigarrena zen eta eurek proposatu zidaten dobletea. Beraien proposamena izan zen, batetik hirigintzaren proiektu hori eta txirikordarena, bi. Orduan, kasu guztitan, hasieran aurrez aurre eta gero pandemiagatik online egin genuen olako lanketa saio kolektibo bat ipuia idatzi aurretik, futuriblea deitzen diotena beraiek. Eta orduan, alternatiba horietako bakoitzean partaide diren pertsonek, gehi, gonbidatuek, edonor parte hartu dezake. Orduan, nire kasuan, ez dakit zentzango, ginen 25 bat lagun, elkarrekin irudikatzen, etorkizun bat, etxebizitza kolaboratiboen eta hirigintza feminista aplikatzen hasi zaion herri, tamaina honetako herri baten etorkizun hurbil bat irudikatzen. Eta etorkizun hurbil hori irudikatzeko, beraiek badauzkate hainbat dinamika, hainbat jolas moduko rol jokoak eta orduan nik kuaderno bete ohar eraman nun ja saio horietatik. Orduan, badaukazuri hasieratik pentsaketa kolektibo bat, eta askotan zuk ere ez dakizu gero hortik zenbat erabiliko duzun ipuian, eta batzutan xehetasun txiki bat da, erabiliko duzuna, eta beste batzutan gauza bat oso zentrala dana, baina hori talde horren lana ere horregon zan, eta hor parte hartu zuten Oian Errutmendez arkitektoak, adibidez, Txirikordako iritikateko lagunek, eta beste hainbat kidek, batzuk kultur mundukoak, beste feminismoaren mundukoak, hainbat lagun. Eta orduan, hasieratik garbi dagoena da, honen helburua ez dela presbidigitazio ariketa bat, edo aurre ikuste ariketa bat egitea, baizik, eszenatoki posible batzuk imaginatzea, eta bertan, gatazka batzun eta soluzio bide batzuen eta pertsonaia batzuen bitartez, hainbat gairi buruz hausnartzea eta ariketa horrek nora eramaten gaitun, norbera nora eramaten duen ikuste. Eta irutzait interesgarriena hori dela, gutako bakoitzak egingo bagenu, konturatzen zerarako ariketak berak eramaten zaitula espero etzen ditun eszenatoki pila batera. Orduan, ni hasi nintzen pentsatzen eta ipuiak aurrera egiteko motor bat behar du eta gatazka bat behar du. Literatura normalean konfliktoa esaten zaion zerbait behar du eta zein izango da motorra, ze zailtasun ikusten dizkiot nik fabula honi nora eramaten hau. Eta hasteko hainbat sentsazioekin egin nuen topo, eta bat zen, ni etorkizun hiperteknologizatu batek beldurtu egiten dagoela, eta ze gustatzen. Uzten baldin badugu, jakintza mota jakin bat bakarrik daukatenen esku etorkizunaren irudikapena,
modu oso pasiboan kokatzen gara. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, nik egingo dut nire ariketa, eta nirea moduko begirada gorputz, bertute eta utxunedun zaku batetik zer ateratzen zait, ez? Eta etorri zitzaidan lehenengo irudietako bat izan zen emakume zaharra gauez paseoan. Lo hartzera nindoa da, irudikatu nuen eszenatokia hori izan zen, emakume zahar bat gauez paseoan eta lasai, ez dauka beldurrik. Eta orduan, zintzen, horren inguruan pentsatzen. Eta horrekin batera, erritmoaren kontua. Nahi nuen izatea dendaustekoak etik mentorren, eta nik askotan, nik bintzat bai, askotan erreakzio zidazten dut, liburu batetik bezala. Gai batzuk errepikatzen dira, baina askotan estiloak oso diferenteak dira. Adibidez, dendaustekoaken ez dago esaldi subordinatu bakar bat ere, eta ez dago intelektualizaziorik, ez dago bai, usurbil eta inguruak. Eta orduan, etorri zitzaidan Oreña pelikula, herrioa, errepidea, paisaia horiek. Ibaia, dendaustekoakin ere ala da, Ibaia denboraren joanaren hildakoen ahotsen eta gure desintegrazioaren leku modura, iragana eta etorkizuna lotzen ditun ari modura, giza bizitzaren eta munduaren bizitzaren lur, planetaren bizitzaren elkargune modura. Eta etorri zitzaidan, hain justu usurbilen jaso nuen ikastaro bateko ihartzena. Maitasuna politikoa da ikastaroan parte hartu nuen ikasle, 2018an, uste dut izan zela, eta gogoratzen nintzen, hainbat, bintzat gutxienez bi arkitekto bat ziren, Leire Miliku eta Oian Ruiz Menendez, arkitektura feministaz, desiraz eta arkitekturaz eta hitz egin zutenak, eta Mariluz Esteban ere zegoen maitasunaren politikaz, eta hor, hasi zitezkedan bideak gurutzatzen, eta oihartzunak etortzen. Gogoratzen nintzen, arkitektura feministaren oinarrietako bat azaldu zigutela, eta zen segurtasuna paisaia baten hiri batean, normalean hiri ezari zen, hiri batean segurtasuna ematen digun zerbait dela, non gauden identifikatu alizatea eta nolabait irteerak non dauden jakitea. Horregatik besteak beste, hiri askotan daude mapak ez, hemen zaude esaten dutenak, eta kokatu dezakezu zure burua itsasoarekiko, ibaiarekiko, mendiarekiko eta garraio publikoa. Ere, segurtasun handia ematen dugu. Ondo argiztatuta dauden lekuak, garraio publikoa dagoen lekuak, gaueko trenak, gaueko trena ere hor irristatu zen, narrazioaren barrura. Eta pentsatu nuen, hau hiri batean, non gauden jakitea. Baina, herri txiki batean, naturatik gertu dagoen herri batean, zerk emango liguke segurtasuna. Eta burura etorri zitzaidan, nire ustez, seguru sentiarazten gaituen zerbait dela ingurua izendatzen jakitea. Ni behintzat bai, ni behar dut hizkuntza seguru sentitzeko eta ingurua izendatzen jakitea. Eta pentsatu nuen, atxo hori, gauean paseoan zebilen atxo hori, gai baldin bada urubiaren kantua identifikatzeko, hartzen dituen, aditzen dituen usaiak identifikatzeko, inguruan ze animali da bizkion identifikatzeko, errekararen, herrioaren arnasa identifikatzeko, horrek segurtasuna ematen duela, ez? Hirian ohituta dagoen norbait, natur eremu batean jartzen baldin baduzu izutu egiten da, ez dituelako ulertzen inguruan gertatzen zaizkionak, ez? Eta orduan, tanetako da literaturaren gauza ederrenetako bat, ikasi behar izan nituen nire pertsonaiak dakizkien gauzak. Eta nik batzuk bai, eta beste batzuk ez nekizkien, ez? Edo ez behintzat zehat. Eta orduan, hasiera xamarrean, nire nebari deitu nion, Antxoni, biologoa da. Eta berarekin, hainbat, behi trukatu nituen. Atzeko beharra sentitzen nuen nire ingurua, eta ez nituen izenak asmatu nahi. Orduan, ikerketa esaten dut, baina, niretzat ikerketa literarioa nire horregatik osatzen zaita inbeste ez dagoelako araurik. Nik erabili dezaket amiriko aldapa, eta ez dakit amiri aldapa bat den, edo baserri bat den, edo paraje bat den, baina ni ekartzen nau, lurra hauetan bizi izandako jendeak, izan etxe bati leku, beraien inguruari eman dizkioten izen horietara
hurbiltzen nau eta ikerketatxo hori egin nuen. Utopia alternatiba bati lotutako, izan hirigintza feministari eta etxebizitza kolaboratiboei lotutako utopia bat irudikatzen hasten zarenean, konturatzen zarela, ezin duzula hortaz pentsatu, beste alternatibei buruz pentsatu gara. Hau da, ezin duzula hirigintza feministaz pentsatu, ekonomiaz pentsatu gabe, energiaz pentsatu gabe, ekologiaz pentsatu gabe, eta orduan, iritsi daiteke momentu bat, zu kolapsatzen zarena, ematen duelako mundua soluzionatu behar duzula, ipuin batean, ez? Eta orduan, oso libre hartu behar nituen ingrediente horiek danak, eta utzi pixka bat pertsonaiari eta senari eta literaturaren edo ipuinaren legeei eraman nintzaten paseo horretan. Eta bide horretan, gatazka edo ipuina arrankatzeko modu bezala okurritu zitzaidan ideia izan zen, akaso, gertatuko zen askotan historian, ama kasu honetan ama baten semea, ama batek eraikitako utopia ez izatea semeak bizi nahi duen zerbait, eta alde egitea. Orduan, utopia hori edo proiektu hori martxan jarri zuten bi andreak orain zaharrak dira, eta hasiera xamarrean konturatuko gara, luzen semeak gizonen exodo bat egon zela, eta alde egin zuela, herritik eraldakuntza feminista hasi zenean, ez? Eta hor, planteatzen zen niretzat interesgarria eta mingarria edo unkigarria den zerbait da iraultza eta afektuen arteko kontua, ez? Eta zenbateraino den posible zure afektuak hausten edo mintzen direnean edo afektuen gainetik utopia bat jaustea, eta hor burura etortzen zitzaidan maitasuna politikoa da ikastaro horretan, Mariluz Estebanek kontatutako zerbait, Aminetu Jaidarren adibidea jarri zuen berak, nola goseggreba hasi zuenean, eta kazetariek etengabe galdetzen zioten beraien bere semea alabez, hiltzeko zorian zegoela esan ez, eta hiltzen bazara, amarik gabe utziko dituzu, eta momentu batean erantzun zuela. Nire semea alabez komunitate oso bat daukate beraiek zaintzeko, amarik gabe bizi daiteke, baina duintasunik gabe ez, esaten zuen bera. Esaten politak eta heroikoak diruditen hitzak, baina esango nuke, guraso askorentzat egiten oso zailak, eta gainera ez dakit egin nahiko genituzken ere, eta nire helburua ez zen erantzunak ematea, baizik, horrez, diatriba horren aurrean jartzea pertsonaiak, eta zauri horrekin ekitea ipuinari eta ematea aukera, zauri horrek lagatzen dit kontatzen zer gertatu zen iraganean, ez? Odeiren ies hori esplikatzeko kontatu behar dut garapen hori. Orduan, mundiala da, Troia bat eukitzea, horrelako historia baten esartu izateko, hor joan zen, Babilonia ezagutzen nuen, baita ere, eta Troia, Babilonia, pixka bat, nora eramaten induten mundu fantastiko batean, izen horiek. Egi asko gustatzen zait, nire aditz favoritutakoa da aditu hitza, eta bere bost zentzuak, horre aipatzen direnak, eta nola biztanleria aurreratu hori, aurreratu hori oso trebatua zegoen elkarri aitzen, elkarri begiratzen, elkarri entzuten, elkarri ulertzen, elkarrekin gauzak adosten, eta elkarreko ingurua, usaintzen, ikusten, ulertzen, adosten,